Ni kontatuko dizuet pixkanaka nola izan zian gure aurreneko pausoak, ez? Guk hasi ginen pistan, 5 mutilekin. Eta, bueno, pixkanaka bideare erakusten dizu nola joan behar den, eta bide hortan gauzak asko ikasten dituzu. Naiz eta osagarri guzti geukitare, guk beti izan gea txikitatik, humiltasunakin hasteko saliak, ez? Eta hola hasi ginen 5ekin, da naiz da gero Kopa Espainia bat irabazi, Gorka Etxaberekin. Pistan, konturatu ginen pixkat gehiago behartzula talde honek periodikutan da azaltzeko, ez? Eta orduan pixkanak hasi ginen errepideari bizta botatzen. Da hor ere pixkanak hasi ginen, eta ni uste pixkanaka hori esaten detena, da beti esaten dut pixkanaka, pauso, asko erakusten dizuela. Nik ikusi ditut hemen urteetan, jendia oso fuerte hasten dela, oso fuerte, hasieratik fuerte. Da gero 3., 4. urteako ja etxen daude denok, ez. Edozein tokita juten basea zehose eske, ez bakarrik diruak, materialak eta beste 1000 gauza. Jendean esate dizu bai, zuek beharrezko zehazte, zuek bezalako jendia behar da, baina guk ezin dugu. Eta elkarrizketa asko hor bukatzen dira, esan ez, bai, oso ona zehazte, oso importante zehazte, baina guk ezin dizu lagundu. Bueno, eta bide hortan, bartentzen zeanean horko bulego batetik ezeskuarekin, jarraitun behar dezu aurrea, Eta ez etxi, inoiz ez etxi, da bilatu behar dituzu, diru laguntzak. Gaurko egunean dosier asko egin behar dituzu diru laguntza jasotzeko, udaletxetik zoze baldin badao, edo diputaziotik, edo beti lanian. Da gero, esaten dizutena, zehoze lortzeko beti fabriketara edo zein tokira joan behar dezu zerbait eskatzen. Beti esken, guk esketatik bizi gea. Zergatik sarrerak ere ez dugu zer kobratzen, txirrindularitzan, da orduan dirua daun guztia da eskaintzen ibilitako. Rekurtsuak beti errespetoz handi erabili behar diala. Naiz da diru eduki, asko behitu behar zaio diruai. Da baldin maukazu dirua ura erosteko, joan behartzea guk adibidez insaluz hartzen dugu beti. Insaluzea, negoziak eta bat egiteko beraiekin, da bernu atatzen den ur hori merkeago edo horrelako bentajak beti bilatzen. Naiz da diru eukita, Orduan esan nahi dizut, askotan, talde batek, diru asko euki, baina behitu gabe gaztu bai, ez? Orduan hori ez dute ondo egiten. Baina talde txiki batek behitzen badu ondo diruai, askoz eragina dauka talde handi bat baino gehiago. Mekanikoak behar dira, direktore bat behar da, sare sozialeko beste bat behar da, prestatzaile bat behar da, eta bakoitzak bere arloa eduki behar du. Eta arlo hortan egin behar duzu pertsona horrei importanteena. Adibidez, mekanika asuntuan. Gu daukagun mekaniko bat Dani. Guretzako Dani tailerrian da jefia. Osare sozialetan, Jon. Edo prestatzailea Mikel. Edo zuzendaria David. Oie inorri ez dio esaten bere arloan zer egin behar duten. Naiz da askotan ni pentsatu gaizki diala, nire pentsamentua dira, ni ez diet inoiz esaten gaizki aiaiz, hori mejoratuzak, hori bestalde batentzak, ez, sekula ez. Errespetosoz jardun behar dira pertsonakin. Gaina jakinda, pertsona horiek afizionatu diala, ez diala profesionalak. Badaukagu zuzendari bat astero, ez dakit ostegunien da, no ez, deitzen dietela korredore bakoitzari, aber nola dauden eta preokupatzen. Gero badaukagu prestatzaile bat ere, astero hitz egiten dutela korredorekin. Eta entrenamiento berezi bat baldin bada, egun hortan ere bai.
Beraz, esan egiten da, asko dedikatzen diot gula astian zehar. Ez degula bakarri egiten larun batian karrera markinan. Hori ez da txirrindulari zalantzia. Astian zehar korredoreekin kontaktu non bertzea. Guk ere egiten dugu bilera bat telematikoki astero. Guk hemen Euskal Herrian badauzkagu talde filial batzuk eta denak areaju nahi dute. Izugarrizko arazoa da guretzako, talde bat osatzeko. Ezin dugu osatu. Jun behartzea bestek baino azkarrago, beti aurreago, guk azten bagean maiatzen bidazoa eta geho jendiari eskaintzen guregan atortzeko, talde handiak azten dira igual abuztuan edo irailean. Irikitzen dute beratia, da badaukate izugarrizko zerrenda hor nahi duena fitxatzeko. Eta guk adibidez juten gehan maiatzean, eskaintzen gure taldea, da hilabetiko erantzuna izaten da. Egon berra dukat, eski igual kaja rurale deituko dit, o igual kaja laborale deituko dit, o beti zai daude talde handietara. Gero ze pasatzen da? Handikan urte betea, bi urte bueltan etortzen direla eta eske talde hortan, eske jende asko ona dago, da ni ez daukat tokirik, eta, bueno, klaro, hori lehenagotik pentsatu behar da, baina ni uste txirrindularitza generalki profesionaltasun batea dijoala, afizionatu mailan, gero eta profesionalizatuago dago, baina horrokorrean ni uste atzeakagoa zela. Atzeakagoa zela, zeatik taldeak gero eta gutxi daude, filialak eta talde normalakin gero eta distantzia askoz ez handiagoa da, gero txirrindularitza oso garesti jarri da, oso garesti, eta korredorak ere, leheno, orain dela urte esente izango ja, baina 200 ziklistak ateatzen ziren karrera batean. Oain aigea, 150 da horrela. Eta orduan zesan nahi du, taldeak gutxitzen ari baldin badia, dian bezala, eta korredoreak ere gutxira baldin bai joazte, hori garbi dago zer esan nahi duen, atzeakagoa zela pixkat. Zer egin behar dugun, nola egin behar dan, hortako hor daude foru aldundiak, diputazioak, udaletxeak, eta